Kaixo, bueno, tutorial txiki honetan ikusiko dugu pixkat ikastetxeko ikasgela, oda gure Moodlean egitura edo itxura zein dan. Bai? Orduan, edotzin navegadoretan sartze zatenen, badakizue ikasgela.tolosaldea.lh.eusen sartze zatenen, azalduko zaizue ondorengo orrialdea, gure Moodlea, bai? Zati desberdinak ditu. Lehenengo zati honetan, hemen goran ikusiko duzue, lehenik da behin, hemen goran hizkuntza hautatzeko aukera, bai? Daukezue baita ere ikastetxeko erabiltzaile eta pasaitzakin bertara sartzeko aukera, gaurko bideo gida honetan ez geha sartuko, ikusiko dugu ze itxura dauken Moodlek bertara sartu gabe, da logeatu gabe, bai? Eta hemen ezkerreta daukezue beste aukera bat, beste ikonito bat, nun ikastetxeko nortasuna, sare sozialetan isladatzen dituen estekak, hemen duzue Twitterra, Facebooka, Instagrama eta bar, sartu nahi bali mazue. Beste zati bat, hemen logoa, gero ikusiko zuen logo honek baita ere funtzionatuko dola, seguntan nun hau, hemen klikatu izkioz. Hemen goran, hainbat iragarkie azaldu daitezke ikasturtean zehar aldatzen joango dienak. Eta baita ere, hemen daukizue slider bat, nun azalduko zaizkizuen ikastetxeako momentu oro importantena dien albisteek edo informazioak, hemen azalduko zaizkizuen. Esteka baten bidez eta horrela. Hau izango litzeke, goiko partea, scrollakin berak ajute bali manaiz, azalduko zaizkit lau irudi, orduan, hasierako prestakuntza, etengabeko prestakuntza, prestakuntza okupazionala eta prestakuntza irekia. Etengabeko prestakuntza eta prestakuntza okupazionala, hauek bik, izango die arratsaldetako, orokorren arratsaldetan izatea, arratsaldetako ikastroetako. Lehenengo hau, izangoa lanean dauden langileentzako, ikastaro motzak izatea, eta beko hau, lanik gabe dauden langileentzako ikastorok hemen aurki ditzakezue. Eta azkenik, hemen prestakuntza irikia, sartu kuriosidadez eta aurkituko ditezue hainbat ikastaro. Baina, gure dagokionez, hasierako prestakuntza hontan sartuko gineke. Eta hemen ikuste deu ikastetxeko ziklo guztik, azaltzeie, erdi mailakok daude lehenik, ikuste zuen bi zenbakie, erdi mailako guzti daude, 2, 3, 4, 5, 6 erdi mailako ziklo, eta gero datuzte goi mailakok. Adibidez, hauetan, klikatzen badeu eozin kategoriatan eozin ziklotan, irikeko zaizkit, bertako, hau da, modulo hortako, ziklo hortako modulo guztik. Eta gero, posible edet, batetik bestea pasatzea. Agian, bat klikatuta ez bali manago autentikatuta, eskatuko dit autentikatzeko, logoa sartzeko. Orduan, lehenengo paseo honetan, jarraituko dugu, hemen dauzkezu esan bezala ezagutik, ziklo guztik, baina azkenik daukezu zeharkako gaitasunak, ziklo guztintzako, haman komunak dien, hainbat ikastaro arki ditzakezu, adibidez, digitalizazioa edo eraldaketa digitalarakin ze ikusi daukeanak hemen daude. Adibidez, bat hemen daukezu ikastarotxo bat, teknologia digitalen erabilera arduratxoa. Eskubiko zutabe honetan, ikuste zuen bezala, baita ere daude, lehen aipatu ditudan lau esparru nagusi horiek, hasierako prestakuntza, etengabekoa, okupazionala eta ikaskuntza irikia. Kaso honetan, hemen, baita ere azalduko zizkiu ikono txiki hauek, ikastetxeko sare sozialak eta hainbat esteka interesgarritara joteko, eta logoan klikatuko banuke, berze banoa hasierako horriak. Eta azkenik, hemen beran baditezue hainbat esteka hainbat espazio, agian igual interesgarrina da zuentzako ikasleontzako hezkuntza gida, hemen klikatu ezkioz, azalduko zaizue ikasturtero hezkuntza gida. Eta, beran, zabat horri honean, ikastetxeko helbidea, non dago kokatuta, eta hainbat